Bai Challengea irabazi duzu, euren taldea favorito nagusia zen, Maiteren aukera hor zegoen, baina atzo Milkurbasen zure aukera baliatu izan zenuten, eta helmugaraino, gaurko helmugaraino. Bai, egia esan da gaur Maiteke lan oso nahi indau eta oso eskurtu nahu berari. Eta, gaur gure deia zan apur bat Mazik zetara jolazte eban. Egia da hasieratik karrera asko mugidu dauela, baina uste dut guk denbora guztien eukin dugula mayoritariamente, numero mayoritario eurekiko. Eta uste dut igoeran bazkenien 8 fuertien ajun gara. Eta bai bakeri eta bai guri interesatzen jakun aurrien kolaboratzia, generalai begira, orduen hori egin dugu. Eta azkenengo subidan beste 6 pertsona gatu gara. Eta azkenien 3. eta 4. dugu etapan eta generala etxera eta oso pozik. Bat bi generalen, ez da emaitza bat ere txarra, azkenean bide lagun, eta esaten duzu bezala, bakerekin ere bide lagun. Bai, azkenien hori, bai bakeri eta bai guri gaurko nik uste dut bizak más o menos helburu berdina sekogula, ez? Bai uste dut bakek nahi Isabela guri apura subidan itxi, baina uste dut Maite subidan oso fuerte ibidala eta belak kontrolau daudana izan da, orduen hori oso eskertu da eta pozik. Txugaraiko lehenengo igueran zu artifizialak piztu irenean, espero benuen bigarren itzuli intensoago bat, baina bigarren itzulia oso lasai izan da. Bueno, lasaia depende nundi begiratzea duzun, ez? Azkenien Mazik sartu aderen hormaz gurekin eta ezaben kolaboratzen, baina beste zazpidok oso ondo ulertu gara eta horri esker Mazik atzien tiratu garren ez tozko harrapau. Eta azkenien bazek egun ja bentaja sekogula, ez? Eta subidan apur bat bai reservau dugu, ez? Eta gero bajada hon batein, eta metaraino. Zorionak, Gerba. Eskerrik asko.